Behatzi senide izan geha. 7 mutil eta 2 neska. Eta dano geha ayuntamentu jaioa. Desan gozuzeko, baina ayuntamentu nola leike. Bueno, ayuntamentu, ikusten duzu, ze etxe handia dan. Enpleatzen zuen beretako, ose ayuntundako, aurrekaldea bakarri. Eta bestea, atzeko partea, lehenengo bisun, hori ekin zuen, subastan atatzen zuen. Beste aldetik, bigarren bentanea da. Han eduki zuen guraso, kabitazioa. Zako horri zen Ferrari, garai baten, olen etxea horrati do, ola etxe. Ola gizena, ola etxe bizi zen. Bai. Zako hori zen, Miguel López de Legazpin familikoa. Hori. Zuek errentero zineten hori. Errenterok. Eta 1925-on, indako eskritura dari. Orduan, gainea... Gaitek eta etxe jaune erosi zen. Bai. Hori, erosi zuen. Eta orduan nintzen ba obra dana berez konponduta zea. Hau, estazio principaloa zan, gari baten, Bi guardago goten ziren. Guardagu jaztenik ditze zuen. Trena ekaso bide egin behar zien egin. Gora bazatorren, direto jarri behar zon libre. Zateo junen behar zon egiten, gehatzen bat zane abia eta duteko. Eta aurre dute zane ali itxite beti zabaluta. Eren ordu duko zituen, eta aikazen nan behar, hori zezoken. Eta jefe eran responsable. Baina jefeak bereak itxezitun bakarrik. Barrukua eta diretua. Eta kanpo... Eta bileteke jefek bat ez zituen guardaujak ez zituen ematen. Argien nire gazte-gaztetan etzen. Nik euko nituen 10 bat urte bai, argi izateako. Petroliozko lago kandil txiki batzuk izaten ziren. Eta egur bat izaten zen, hola egote zen, da han pintze zen. Eta ondo, kusten duen danak. Eta jo kandelea. Eta gero akordatzen nire karburue. Hola iseite egote zen karburu bat. Holako txispa bat egote zen. Honekin ikusi izan da, eta orduan ondo itxen josten da nahitien duen. Eskolako rekuerdoa, behatzeko beharrak hartzen ginutzela. Maestrea zakarra, hola oker txiki bat zeo egiten baden duen, hola esku jarrita baino nola jo? Liburua genduken Los hombres más importantes de Gipuzkoa. Ze disparatek esaten duntzen hor. Los hombres más importantes de Gipuzkoa. Eta hori kantauz, Los hombres más importantes de Gipuzkoa han sido el gran patriarca San Ignacio, fundador de la insignia. Ze disparatek esaten duntzen. Fundador de la insignia Compañía de Jesús que produjo tantos daños. Baina disparate. Oin pentsatzen jarri. Bueno, ni beti eukide gaina oitxura handia eiteko eskolanak, eta nik eskolan egindako zer ez dakit ez zegoen ondio gure etxean. Gero nahi bialtzen zian ama gero berriro bordatzea ikastea. Nahi erakusten txiki-txikitatik dugu naiz, beti persona helduakin gauza horiek ikastea, porque juten itzenen sukaldaritza ikastea, danak zin persona helduak. Lehazpin pastelerie zeukenak ematen zon, Jonita izena zonak, eta han ibili ginen, neska mordoa gainea. Arrozko letxe ere bai, zela egiten dan, porru patatak ipintzen bai, erakutsi zion, eta piparrak eta tomatea eta zela ipini behar diene bai, eta guri orduan erakutsi zion,
piparra eta tomatei gatzik eta tela bota behar reitiakon. Bestela daukiela azidetza eta kalte egiten dola, eta gukoina beti ala egiten du. Lantu behar esaten gendun, ne da ingun, etzan aukera hundik, umetan txikixiok eta geixio zien, da hemen ondako txontan mageina ataldiz, itxulan esaten gendun guk, genaron aurretik, ibitzeko, mageina ataldiz ibilin nintzen horre itxulan, Juntza baten, otubren, amak, oin bakin, larreak umerra izi, umea zaitzia. Eta indazokien larreako Andrek eta gure amak, tratue, goizetan eskola bialduni. Esne partitxu ze, Larreako esne partitxu, eta gero eskola jun. Eta eskolatik, beti behandu bialtzen nindun. 7 urtekin, zeiko noma, 7 urte febrero nein. Eta urrengo otubren bialdu nindu nahizu. Ara, larrea, Eta 7 urtekin esne partitxu behar. Ni tia nagoenan apaizekin. Tian ez hasi, hiltzen, haiten arreba bat. Eta ara behaldu nintzen haitek. 11 urte, eukau nintzen, seguro asko. Ni nehar bat egan ez nintzen, bagarri. Tia, ez nuen, zauturi, tia. San Juanetan da juten ziren, da apaize ere baita, baino. Eta... Zeintzen arrastoik ez? Ez, nire nagin tia, izena tia esaten ziren beste eta nik tia. Baina nire zauten zertago dugu esate bat dagoela. Nehar baten nean. Ez ne saltzen hemen eskondu ezkeo? Geroztik. Geroztik. Hemen pasatzen zen, lehenengo letxeroa geure koinadoa zen. Deura seguran parientez euskinaik, eta prozesio ziala santu unen, famatu izaten zen. Jundie, eta obran eren pariente hori, eta hori ikusten nahi dela balkoita guztiroi, eta sako izan gizan hori. Ez nea zeuden zeinek emanik iztazen duken, zeiteko zen duken ez nea. Eta nire gizonak esan zen, guk orduako automulie bain duken. Eta gizonak esan zen, geurekin abiatzen ga? Geurekin bakarrik, nahi donak etorri eta nahi iztonak ez. Da, abia ginen geureznekin, eta suerta hundu izan genuen. Etzion zen aurreapenik eta ardi zaitu zelaietan, da jatxi, eta iluntzan da goizen da jatxi, eta gero arkumak eta ere saltzen ziren, pixka eta azitzen ziren, da lehen zumarran igandetan egin zen, arten, gerra baino lehen eta gero ere arten bastante urten segizuen, baino honuzkio ez da izen bai urte izango die, nibal izango die 40 bat urte, zumarran igandetako azoka larun bate aldau zuela. Lehen igandetan egin zen da jaietan, igandetan jaien, aston, arkuma 3, 4, arkuma azita baldin bazaren, azoka eman da, ane baita bestela karnizero eta hola. Batzuk papeleran, beste peineterin eta bastante neska sartu ginen orduan, Oin uruela da ontokintzan peineterie. Oin ez etortzen ginen brinkolati, lan haitea. Ordu bete, eta edurre bat zeon, da eurie bat zeon. Oin ez, goizeko 8 etortzen ginen honea. Munat, mandazai, manduak ibiltzeko. Tornitzen. Hemen bazian, 2 lagun neriak hemen mandazai zahaltzenak edek, nahi lagun horrek esaten ziren, guk falta iota etorri guena, zein berle Ultzaman alde dipuzkun, ondo ibiltzen dek hori, tabernatan bazkaldu eta lasa ibiltzen gaitukut. Hala, torneina,
torizke baizu, bintxe buelteka eta. Bueno, lehenbiziko etorri brinko lehintzen, gero lanen deskarga hasi nintzen mandu egin. Gustau egin ziten, hori mandu egin. Baiketzak prozesu luzea dauke. Negun, ostoik ez dagoen garaien, arbolak, bota, bason. Gero txikitu inbertzatzen, egurre metro bete ingurun moztu, gero pilau, eta txikitu gero bitu, eta pilau, kestu izulu hain, holako plaza bat ez da. Eta han, txandorrak egin, erdin holako tximinimu guatatzikon, ueko utzi, eta egurret bueltan. Behiei bedar puskat ekarri beharko die goiti bera. Amak esan zion semei, eta juntzan, da zitsatxurre, bakizu, hasi mentzan, bedarrai botatzeko eta gizon batek, no me hagas, ozta gizkuera zerdeldunek izango zen higok eta hola, itortzen zen gure etxea, da, esan zon, eskapada darraren egin zola, da deskuidon sartu balio, beak ebai hartuko zola, bestela behai eman ziola susto darra baino. Gerrika, abioia ni bombardio lau ordu initune, lau ordu, eta antzion ferie asalde hartan, ferie zion da babarrunak eta saltzen danak, eta etorri ziren eskuadrilak, hiru eskuadrila etorri ziren batea. Hiru eskile, hiruko, eskuadrila batan hirukoa. Atzea hodi bestia eta atzea hodi bestia. Da holaxe lau ordun. Bota. Jaien baten, sekulako tiroteoa. Eta gaua, eta aitzek, argik ezkio piztu. Argik ezken duken, petrolioa okein. Eta argik ezkio piztu, txarra data, ez piztu argik. Eta tiroteoa bai. Jaio ize, eta badi jotze, meseta nere laune, eta bengoleatik gora txon, zan, bengole aldea, ematen zuen esnea gure aizpak. Eta badi jo, esne hori hartuta, ailau da kamin eskina, fraidaneko zubi esaten genuen, zubi motorre ailau da, ikusi duk izuna lurren. Tiro zilda. Atzea bere esneek hartu eta etxea. Iluntza bat esan zuen, bena, bajatu bera, trenean joan behar dugu, adios, gerra batek. Ilunta gero esatu guntzen trenen. Estelian odon ferrokarrila zegoen, oin ez dago. Baina ferrokarrila zegoen odon, bi estetxa esaten zegoena. Eta ura etortzen zen, zerea, Donostiaino etortzen zen ue, zereate. Da, sartu ginen trenen da, Donostiarrak ebatzen ba, eta sartu ginen trenen da, bagatzen, kauen, da, trekaxkarrautan, da, gino zen entzun antik baten, da, Donostiarrak batek antzeman zuen gutxaldea eo, galdetzen zen trena gordun, da, Donostialdea guatzek, itzo goidabik, baita, zaizer da, horrek idazte baita, hori ongaregia, mika, gure poza. Orduan estraperloare hongo zan? Hoxe ez zegoela, baina zein zegoen dirue. Hore esan zen baino gozea, guk orduan arrautza bat, etxe jatzen zen, aite bakarri, osoa. Ogi bat zen,
Ogi bai, niak horrezea izan urte baten etazben ogi bat, ladreilu ematen zon. Kolore iguala. Ari jo, meliopeta juta zintan apusketak. Aiten. Zero tezan ura, ladreilu masea hortai. Kolore iguala, ladreilu kolorea. Garai hartan ziren, ezautu non, olako ogi batzuk ziren, eta izan baztuen oso gorrak. Eta mutil horren nola esan zon, hau, ogi hau, mendibildo izan apuntarek, han mendibilgo goiko guenan botako alitz, geho bera llanoa da, zorue. Zoru aliautako arten elitzeke puskatuko. Buelta gatorri hartzen, nola borobile zen, zeon aldapekin da, ekarrik zuen velozidadekin, behera jotako etzala puskauko zen, nola esan zen. Akordatzen naiz, gu ia eskola, ez dakit, zortzi urte eta laun batzu diru gehiago gizaten dieleko guztitan, eta batek mandarinea jaten zikoan. Eta gure enbidie, guk mandarinaik ez. Guk ezken du jaten mandarinaik eta hola eta haren usaiekin jena, amorratzen ura jateko. Atxalden ama juntzan nunbaitia eta etorri zanen taloiken harrapau endutzen abai amak. Nunbai berindatzeko oeko endun da beste zerretzan egongo, sekula ezken du nengo, baina ordu mitze taloiken harrapau endutzen amak. Hori... Da zesan zizuen? Zesango zuen, behar jaunda izuela, haindu banizu etzen duen nengo da. Olaetxeko bigarren alaba, Martina nere amona. Ezkondu zan zehamako batekin. Gizon bat niak ordezen ez, ni olaxe behiratzen gendio, impresionante. Ni tripa ni nada, alto. Elegantea. Y con unas espaldas que pa' qué. Que cuando se vestía los domingos, besan osira juteko. Afeita ondo, akordatzen izan dia ikusten nau. Egia jaun hori respeto bat bazon, bueno, afeitau. Trajea jantzi. Osea, bere bizi guztin, zeremonitako ezkondu zan trajea. Gero bat zeuzken gehiago erropake, baina mesana usita juteko eta azul marino. Hemen pañuelo bazala. Todo elegante. El Antonio. Orduan, apaitza bildura batzen orduan, niak horretzen ez. Arrola atxa zanatabiak, ata horra nahinen. Apaitza soalien jaio zanu eta sopin ondila. Arrola behin datza hol, da usoguan, behin dautako soaren etorri zan. Nola apaitzo etorri eta kontu gonta jotzan da, banua eta zion itxutera zion, hora langa bezala, baina gutxi biltzen delago lazak itxita, eurek edo itxita. Persona prozetzeko maila zen jarrita, aldemendien, endurekoekin mailak paetan iotzua. Hadi paetzela esan, da hori behar zen, hortik ez, hemen duzkeiak, da atxarkona zezen duga paisei, nolo belarun dugu mentzien. Esan ziozulako? Atxak, zatzian, nizen, baina hortik ez, horbek onak, koraina jazte bitzen zen baino, ara eurotean gailparazten da. Hortik ez, hemen maila batzeko. Baina apaiz bat izezan diok, nola belarun dugu mantzen, godo hori gori. Ondo gogoen genia. Niak orten ez gu Elizondo bizi ginela, nik 8 urte uko nitun, etortzen ziren baserritarrak mesata, zeatik jakine orduan entierron batea ez pasan, ez zeukin beste irtera baserritako jende. Etortzen ziren mesata, ordu erdi horreti, ordu baino, 6 zan mesea. Etortzen ziren da irten dakon, juten ziren goetxea, eta etatzen zuen 3 txikiko botella bat patierrakin, anixekin. Jartzen ziren 4 laun, eta gero galletazuk bainilazko,
barkilokin, hola luze batzuk. Aitako platerkara bat, eta han egoten zen iai guardi alde arte. Kontu kontari. Bai, baina itzaspertue ordu nahiten zuen. Ni taberna pekatu zen, emakuma jutea. Ez da pensaure. Berinkolako tabernek son, da oina ala dauke. Hola, bentana bat, soinu jote zolekoa, errajeekin. Eta mutile sartzen ziren taberna, eta orduan gaseosa botileak egoten ziren, hola, kanika bat eukitzen zuen goien. Ura esakau, eta libra hoitz izan botilea. Da, hola, biru tanton botatzen zituen basoa, eta hau fulanan dako. Haik ura erraten zon da. Urrango berezi beste txantxo matu botatzen zituen da, hau menganan dako, da, arek eraten zon da, kito. Arek intxe, emakuma taberna, bueno. Hemen denduken neskalan bat, tabernan. Hemengo tabernan, Teileriarteko tabernan. Eta horrez eusken tiok, gure bestekok, eta gabiriak jute zanen, beti esatezion, haber noiz jute zaten, ninun bizina izen zatea eta jungoitun balako baten, jai baten jodeu. Durdun zion hemene, soinu jole bat. Fundamento handik ez baino, hola gaztetxo batzu. Geho gure hori, eta geho besta bat. Eta zuen, baina txiko majo, zen hori erten. Hala, atxalea pasangoen duen dantzan, atxe ginen da, bieizak, pareja horrekin. Da geho, hortik horrea atxe ginen, nos casamos. Urten behin urbira juten ginen, minatan pasauza behin, horti, erromeria geuk egiten gendon. Erromeria geuk kuadriliak egiten gendon. Kuadrila handia juten ginen. Apretaken. Itxen ibiltzen ginen, beti galtzabarkaken, jungen bekiun bagu galtzabarkaken urbira. Baina apretaken. Zema ginen, 14 kontin, hemengo kadrilakok, eta soldauzka arte, soldauzka jute hansi arte, hemen juntatzen ginen jaiero. Hemen, eusketa martan bai? Negu partean, uda partean, arromari ezan lekoa eta horre hiltzen bueltaka. Eta zeitzezen, kartetan? Kartetan, musen, lehena. Musen? Behin dau bagutze beha ekarrita, ardo buskatean da musenen da. Entrenamentu gehitzen zen duzten, Santaerak esken juteko eta kantun entrenatzen da, hor jarruten zuen. Hasike, juta zineten, Santa esken da? Urte baten egin. Urte baten bakarrik ibizien. Bai. Trenean berinkola goizen da, egun guztie, urreko goizea arte pasaban du. Txamboline. Txambolinea. Ze izate zen txambolinea? Txistue, oin, esaten zako. Txistue eta tamorrakin. Tamorrakin. Hori lehen eskueraz, hori izatzeko. Txambolinea. Eta zuek, dantza suelton? Bai, amorratu ginen. Ez getuko beste egita. Dantza suelton, alpargata jantzita? Alpargatak egiten? Beharko. Santa Mañata jute ginen, alpargatak egin. Eta izaten za pasta zuri bat, karea bezalako dana zuriatea, ura ematen gidion, zurikutan aparta hori, goitxu beragotan euria zita ura txokolatea behan.